Inigo Badiola Lasarte naiz, euskal preso politiko baten senidea. 3 hilabete hauek oso gogorrak izan direla esanda, modu geratzen naiz, sentitzen dudan mina adierazteko. Bere gurasoak, alabak, senideok eta launak egun baino gehiago igaro ditugu bisitarik gabe. Bisitarik ezak eta benetan zelan egongo diren ez jakitearen ziurgabetasuna jasan dugu. Angustia eta askotan beldurra sentitu dugu. COVID-19aren ondorioz, gure senitartekoen urruntzeak gure sufrimenduaren motxila sakondu egin du. Deseskaladak agerian utzi du urrunketa politika zigor erantzia dela. 33 urte hauetan guztietan bizi izan dugun zigor erantzia. Sentimentu gazi gozoarekin abiatu gara berriro bizitak egitera. Pozik, oso pozik. Berriro ikusiko ditugulako. Baina tartean kristala izango du. Eta oso kezkatuta gaude egoera oso komplikatua delako. Noiz egongo diren urrengo bizitak alabaekin, noiz egongo den bizak, noiz joango den ama pneumonia jasan izan du eta noiz berriro egongo den semearekin. Argi eta garbi adierazi nahi dut eskual presoak eskual herrira ekarri behar direla, lehen bailen. Hurbilketa inoiz baino gehiago presazkoa eta premiazkoa da. Salbuespen neurriak behingoz indargabetu egin behar dira. Gure senideak eskual herriratzeko. Horretarako ezinbestekoak dira mobilizazioak, eta eragile zein jendarte anitzaren lana. Hemendik animatu nahi zaituztet datorren azken ostiraleko mobilizazioetan parte hartzera. Denon artean lortuko dugu eta ia denok ostiralean mobilizatzen garen. Animo!